Gu ez gara ez inondik inora aktoresa bereziki ezagunak, baina egunero ahalegin egiten dugu eta ahalegin horretan naizue. Gu ere emakumen alde, noski baietz. Tira, aipatu dizuegun bezalaxe, hile mozketak ere bai, emakumeok aske erabaki nahi dugulako gure eguneroko bizitza hasieratik bukaeraraino. For freedom. از گلوی تو تا صدای ما بلا چاو بلا چاو بلا چاو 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 میپریم از خواب یه شب مهتاب یکی میگه آی آدم ها یا همه با هم یا همه تنها ما که بیداریم تا فردا خاک این گندم تو خیابونه خوشه خشم من و تو تشنه بارونه حق ما کم نیست زانوی غم نیست قلب ما که دور از هم نیست دنیای تاره این یه آغازه پنجره تا رویا بازه. Gizoiran aldeko aldarrikapenak sare sozialak bolo-bolo bete dituela azken egunotan, haize, baina ez da oso urrun joan behar, Zer gertatzen ari da beste behin ere, Garizuma garaitik kanpo honetan gainera. Donostian, Gasteizen, bazanekiten Osakidetzaren zerbitzua eskaintzen duten klinikak, hau da, zentzu horretan zerbitzu publikoko klinikak, emakumeon osasunaz arduratzen diren horiek jazartzen ari dira, eta baita bertara joaten garen emakumeok ere. Hau, marra gorri bat da. 40 días por la vida plataformak Gasteizko klinikako egoitzan batzeko deia luzatu du. Azken egunotan Azkabide klinikaren aurrean biltzen ari dira 6 pertsona zenbait kartel izaten dituzte abortuaren kontra eta emakumearen aurkako mezuekin. 4 egun jarraian daramate klinika aurrean otoitz egiten eta hara joaten diren emakumei mezuak botatzen. Elkarretaratze hauek astero errepikatzen ziren duela aste batzuk, baina lege berriak indarrean sartzean geldiarazi zituzten. Hala ere, legearen kontra jo arren berriz erabaki dute klinikaren aurrean biltzea eta arduradunek diotenez salaketa bat jarri dute eta auzitara joko dute. Aurkitzen ditugu gure klinikaren aurrean, eta guk egiten duguna azkenean da, hauek lege bat dago, lege hori martxan jarri zenetikan ez ziren egon, lehenago egote ziren, orain arte ziren egon, eta orduan guk lehen bazte azkenetikan egunero hor da aurrean dazkagu, eta guk egiten duguna da, hau denuntziatu, identifikatzea deitu poliziari esan, identifikatzeko pertsona horiek jakiteko nor denuntziatu behar ditugun, eta mesedez legea aplikatzea, eta orduan ezin duten esklika aurrean egon, alde egitea hemendikan. Claro, gure harridurarako lehenengo egunetan ikusten dugu nola poliziak ez duen horrelakorikan egiten eta bidaltzen ditu, jarraitzen uzten die egiten. Orduan, gu justizia joten gara, denuntziatzen dugu justizian. Emakume bat, eta datorren emakume batek ez dituela aurkitu behar bidean horrelako koakziorikan jasarpenik emango dituen beste pertsonak. Denon garaipen bat izan da, osea, zorionak. Bai, hori da. Ez gaitezen horrexatu, hauek ez gaituzko patean utziko, hau jartzen, hemen jarraituko dugu. Zeran horreka feminista! 2022ko maiatzaren 4an Salburuako gizartetzean pintada matxistak agertu ziren gizonezko komunetan hain zuzen ere. Zentroko garbiketa zerbitzua saiatu zen produktu desberdinekin ezabatzen, baina ezinezkoa izan zen. Beraz,
Kartelak jarri zituzten, eskumore baten gainean errespetua hitza irakur zedin. Hala ere, kartelak desagertzen joan ziren eta berritzen joan ziren mezu berriekin, mezu matxistekin hain zuzen ere. Horregatik, guztiagatik, Ania Sainz de Buruaga eta Carolina Matos artistei eskatu zieten konpontzea. Bien artean gizonezkoen komunetako hormak ilustratu zituzten. Izan ere zein zaila den batzutan, ondokoari bere espazioa aitortzea eta errespetatzea. Hori guztiok apuntatu beharreko etxeko lana, zalantzarik ez da. Bien bitartean egiteke bukatzeko den etxeko lana, besteak beste, Madrilgo gobernuak, azken hamarkadetan eskuartean izan duena, beste hainbat erakunde publikoren laguntzaz. Badirudi, espetxe ardurak toki batetik bestera mugituta, hainbat aldaketa, gradu aldaketa ere izan dituztela orain arte, salbuespen politika baten baitan bizi izan diren euskal presoek eta euren senidek. Tira, oraindik ere urratsak emateke, ia bukatutzat eman genezaken sakabanaketaren garaiaren amaierari buruz, erreportaje berezia nahi zen duzue azken orduotan ikusgai. Presoen sakabanaketa hainbat hamarkada daramatza eta giza eskubideak zapaldu ditu behin eta berriz. Helburu jakin batekin jaio zen, baina helburu hori ez zen bide horretatik heldu eta espetxe politika honek eragin duen gauza bakarra sufrimendua areagotzea izan da. Bai presoena, baita senide eta lagunena ere. Azken urteetan egoera asko hobetu den arren, dispertsioak oraindik jarraitzen du. Bizitatik bueltan, Burgos onduen, Sarrazinen, autoestripu auki bat. Edadeko jendia gelditu da, bere senidek ikusi gabe. Etaparen amaiera bezala, ez? Apur bat nola doazen denak hurbiltzen, kideak ere elkarrekin dauden. Legeak dioen baldintzak betetzen dituzten preso asko dira, hirugarren graduan beharko luketenak, bigarren graduan ja baimenekin egon beharko liratezkenak, eta naiz eta bide hori pixkanaka egiten ari den ere, oraindikan asko dira bide hori egin beharko luketenak eta oztopo pila bat aurkitzen dituztenak, ez? Eta hori ze pasaten zaia, iragarki bata bestaren atzetik sartzeko helburu horretan, aizue, Amaikak askorako ematen duelako eta larun bat honetan, Donostian ilunben ez dugu esango zezen plaza denik, bertan ospatzekoa den, elkartasun jaialdi horretan, Amaika babesle bada eta bertan gure toki propio izango dugu eta sorpresarik ere izango duzue. Aizue, gerturatu eta emango dizuegu horren berri. Eta horrekin batera, ahaztu gabe, gaur segidan musika zuzenean saioan Koldo Otamendiren eskutik izango dula Kurkuma taldea eta asteburuan banda zabala atala estrainatu berri dugun atal horretan. Ikusentzunezkoak eta batez ere zuzenekoak dira protagonista izango direnak. Dagoeneko izan ditugu hainbat talde eta asteburu honetan Joseba Irazoki eta lagunak Euskal Herria zuzenean, EHZ-etan zuzenean jarraitzeko aukera izango zenuten batzuk, baina izue asteburu honetan hemen izango duzue Amaika Telebistan horretarako aukera. Aizue, Nafarroa bada gure ardatzetako bat, goazen Nafarro aldera gaur ea ze pasaden parlamentu atari horretan.
Bai, baina bestelakorik ere badugu kontatzeko izan ere aizue. Euskara eta Nafarroa gure ardatz badira, oraingoan bai. Nafarroa oinez, laster, tafailan, hortxe, egun gutxiren buruan izango duguna. Gaur, xehetasun gehiagoren berri emateko, Iruñean, Hiruriburu Zaharrean elkartu dira. Han izan da, Nafarroa gaur unitate mobilan oski baietz. Urriaren 16an ospatuko du Tafallako Garcés de los Fallos ikastolak bere laugarren oineza. Programazioaren berri eman dute gaur prentsaurreko batean eta bertan adierazi dutenez, berrikuntzen artean larunbatetik hasiko den programa oso eta anitz bat prestatu dute. Tafallako ikastolak mende erdia bete du. Eta oinez honen leloak gogoratzen duen bezala, gure erdialde maitean euskara ereiten jarraitu nahi dugu. Azken hilabeteetan askotan egin dugu amets urriaren 16arekin. Gure ametsetan ilusioaren eta guztiok berriro euskararen alde elkartzearen ideia gisa ageri den eguna da. Era horretan, egungo oinez aurrekoen antzera antolatu dugu. Eta horregatik, urriaren 16an, Tafallak beso zabalik eginen die harrera Euskal Herri osotik hurbilduko diren lagun guztiei. Hori beraz euskararen zirkuitua, baina gaur bestelako zirkuitu batzuri buruz ere nahi genizueke zerbait aipatu. Nafarroan, Los Arcos, aizue, dozenaka milioi euroko kostua izan arren, antza denez, izandako gastuaren 10% batean saltzea hobe ateratzen zaio gaur egungo Nafarroako gobernuari, UPNek utzetako zulopuska hori mantentzen segitzea, baino ikaragarria, Jaun Andreok.
Nafarroako gobernuak Los Arcoseko zirkuitua saldu du Erresuma Batuko enpresa bati 7 milioi euroren truke. Auto eta motorren lasterketak ospatzeko sortu zen Los Arcoseko azpiegitura 2010 urtean. Zirkuitoa eraikitzea, ustiatzea eta zorra pagatzea 72 milioi inguruko gastua izan du Nafarroako gobernuarentzat. Eta kostatu zenaren 10%-arengatik saldu berri du gobernuak. Hala azaldu du Rebeka Esnaola kultura kontseilariak, nik do Nafarroako kultura kirol eta aisialdi azpiegituraren sozietate publikoaren zuzendariarekin batera. Las pérdidas recurrentes en los 12 años de funcionamiento de esta instalación y la recomendación de la Cámara de Comptos, que sugería que se analizara la alternativa de gestión más económica y más eficaz, nos animó a la puesta en marcha de este procedimiento. Urtean 4 milioi euroko kostua zuen zirkuitoak, maileguak, mantentzelanak, inbertsioak eta ekitaldi berezien antolakuntza aintzat hartuta. Eroslea Erresuma Batuko MSV Group taldea da, dagoeneko bere herrialdean 6 zirkuitoren jabe dena eta urtean 60 milioi euro fakturatzen dituena. Maiatzean salmenta prozesuari ekin ziotenean, nik dok 15 milioi euroren truke saltzea jarri zuen helburu gisa, baino azkenean 7 truke saldu dute. Yo creo que lo que nos toca a nosotros ahora era intentar poner solución a un problema que, como digo, generaba un esfuerzo importante a las arcas forales. Si me permite la expresión tan coloquial, dejamos de perder dinero cada año en el mantenimiento de esa instalación. Modu honetan, Nafarroako gobernuak ordaintzeke zituen 5 milioi euroko zorra kendu du gainetik. Hori bai azpiegitura kostatu duen prezioaren 10%-aren truke. Bueno, iragan astean Nafarroko gobernuak bere sozietate publiko batek saldu zuen Los Arcoseko zirkuitua Motor Sport Vision Erresuma Batuko taldeari 7 milioi euroren truke. Hau da, obraren eraikuntza eta ustiakuntza kostatu denaren 10%, ez? Eta honekin argi geratzen da porrot ekonomiko handi bat izan dela sektore publikoarentzat. Eta, UPNren eskutik jasotako ondare pozoitsu horietako bat izan da, ez? Kontuan eduki behar dugu, Los Arcoseko zirkuitua ekimen pribatu baten ondorioz hasi zela, Errioxako Samaniego izeneko eraikuntza enpresaburu baten ekimenez, honek pixkate bultzatu nahi izan zuen zirkuitu bat eraiki ahal izatea eta jo zuen bere garaian Los Arcoseko UPNeko alkatearen gana eta honek aldi berean pixkat bitartekaritza lan honi egin zuen Nafarroko gobernuarekin. Pixkat honen ideia zen berak eraikitzea azpiegitura hau, baina aldi berean elkarbanatuta edo elkarbanatutako sozietateen bitartez Nafarroko gobernua ere tartean sartzea. Hasiera batean, UPNek garai hartan gogoan hartu behar dugu bideoko autobia bultzatu zuela eta eskualdera entzat edo saldu nahi izan zuten garai hartan hauteskundeak zeuden 2007 ingurua zari gara eta pixkate horren boto izan eta pentsaturik enplegu asko sortuko zela eta itzaki horretan sartu ziren abentura neko honetan. Garai hartan ere eraikuntza enpresaburu honek ere esan zuen 6 milioi euro kostatuko zala eta kontua izan da errealitatea guztiz bestelakoa izan dela, ez? Hasi zirenean berehala etorri zen krisia eta hasiera batean 6 milioi euro zena bukaeran izan da 55 milioi euro. Kontuan eduki behar dugu, zirkuito hau berez inauguratu zela orain dela 11-12 urte eta 11-12 urte hauetan ere diru asko kostatu da. Ez da bakarrik 55 milioi euro horiek, baizik eta gero ordaindu behar izan dira kredituak, urteroko ustiakuntza ere diru bat defizitarioa izan da. Eta, 12 urte hauetan, pixkati egonda sektore publikoak kudeatu du 6 urtez, eta beste 6 urtetan pixkat alokatu intzaio enpresa pribatuei. Baina, azkenean faktura 70 milioi euro ingurukoa izan da, eta, argi dago, porrota handi bat izan dela, eta, orain, honekin kapitulo bat izten da, eta orain, egia da Erresuma Batuko talde honek erosi duela, talde honek antza, esperientzia handia du zirkuituen kudeaketan, Erresuma Batuan 6 bat zirkuitu kudeatzen ditu, eta, suposatzen da esku honetan geratzen dela, hauek ere egin dute, pixkate konpromiso hartu, gaur egun zirkuitu honetan lan egiten dute,
10 pertsonek eta enplegu hori eutxiko zaiela, eta gainera konpromiso hartu dute, badiru zirkuituak ere pixkat behar dula bultzada bat edo, eta 3 milioi euro inguruko inbertsio ingo duela enpresa honek, eta orduan bere eskuetan geratzen da, baina egia da sektore publikoarentzat porrota handi bat izan dela ez. Aizue, hemen matematika lanetan aspaldiko partez, 55, gehi kredituak, interesak, ustiaketak, mantenu lanak, defizitarioa izan omen da ustiaketa beta ere. Aizue, erresuma batukoei saltzea omen irtenbide onena, tira. Hau ez da zoritxarrez aurreneko aldia Nafarroako diru publikoa etxen pixka bat, UPNek nolabait eta beste hainbat laguntzailerekin batera, hau ofiziala da, ez da guk gaur asmatutakoa, zoritxarrez erabilera desegokia baina haratago. Ustelkeria, hause baita, guztion ogasuna halako kontuetara edozein modutara ekartzea. Edozein modutan ez dakigu, baina zirkuitotaz ari garela, hementxe, bakizue, guk zuatzutik, Donostiatik, zuzenen eskaintzen dizuegula saio hau, metro gutxira, radar bat jarri digutela, izue, radar bat eta ez dakigu, benetazko bate den, izue, hau ETB-tik atera dugu, Euskal Irrati Telebista kate publikotik. Nire terrenoan dago, bai, nire paetan. Baina ez dezuzu jarri? Nik ez. Ni paizten jarri, baina ez dezago zena jarri. Hau egiazkoa da, bizilagunen kontakizuna alegia egitazkoa, benetazkoa. Inor gutxik errespetatzen du abiadura muga. Beti azkarri, hemen 30 no pasa el peatón. Pero todo el mundo se fija y levanta el pie. Porque no saben si es de verdad o es de mentira, entonces... Tira, hori beraz, benetako gertakizuna, egunotan, benetan zur eta lurtzi dituena, eta baten batek, aizue, radarrak etxean prestatu, oso txukun, hori ere esan barra dago, eta tira, ea motelago, igarotzen den bertatik igarotzen dena, izan ere, Donostia alde honetan badira auzo eta muinoak, eta horietako bada, hementxe bertan, ondoan dugun hori, Atotxa Erreka baserria zegoen tokian eraikitako urbanizazio horretan. Tira, horixe beraz Donostialdeko urbanismo eta mugikortasunari buruzko azken berri nagusia, eta segidan bestelako kontuei, aizue, Zaldibarko kontuak egunotan izpide izan ditugu, eta gertatutako ura nolabait biltzen duen kontakizuna, eta arte eszenikoen bilduma bat da segidan ekarriko dizueguna izan ere, arte dramak eta axutek, Hondamendia izeneko antzeslana dakarte. Zaldibar, aizue, zergatik ez dugu esango Eibarko hondakin mendi erraldoi horren gainberari egunari buruzko kontakizuna. Bai. Zatozte? Ja, bidean da. Baina bidea luzea da. Bai, bidea luzea izaten da futs anai entzun berri zuen bezalaxe, eta Hondamendia arte drama eta axuten eskutik berriz, beste katastrofe edo kalte ekologiko eta kasu honetan baita humanoari erreparatu zerrelatua bildu diguna. Aizue,
gaurkoz adio esateko ordua ere heldu zaigu, baina zerbait pozgarri eta animosoarekin izan ere geuretik sortuak udalbiltzak sustatutako ekimena da, eta joan den denboraldi guztian zehar Hamaika Telebista han eta hemen ibili da zergatik edo zertarako. Euskal sortzaileak hemenetan barreiatu dituzte eta euren kultur eta sorkuntza proiektuak egitasmoak akaso ohiko tokitatik urrunago barreiatu eta garatu dituzte. Horixe baita udalbiltzak kohesioa eta lurraldetasuna lankidetza sustatu nahi duelako euskal komunitate osoan zehar eta horretan Hamaika Telebista beti bezala lagun. Honekin beraz agurra, geuretik sortuak bilduma, lehen edizioa eta laster izango zuen bigarrena, eta segidan gure oparitxo horietako bat. Besterik ez gaurkoz nahiko, bihar, gehiago, kolpez kolpe. Euskal Herriaren kontakizun sentikorra arteak eta kulturak baino ezin dute egin. Euskal arteak lenguaia asko izan ditzake, baina hizkuntza bakarra du, geurea, euskara. Azken urteotan, faktore desberdinengatik atzerriko hizkuntzetan egindako kultura nagusitzen ari da gizartean. Eta egoera horri erantzuteko asmoz, udalbiltzak geuretik sortuak proiektua sortu zuen. Euskara hutsean egindako artea eta kulturaren sormena, ekoizpena eta edapena sustatzen dituen zirkuitu nazionala. Denok ditugu adultasunak, baina batzuek leku gehiago uzten diete beste batzuek baino. Guztira, 26 sortzaile hautatu zituzten. 16 idazle, 5 zinemagile eta 5 antzerki konpainia. Euskal kulturgintzako izen ezaguna batzuk, izen berriak edo horren ezagunak ez zirenak beste batzuk. Literatur lan guztiak liburu batean jaso dituzte, 17garrenean aidanez izenekoa. 5 film laburrekin luze metraia osatu dute, 5 teilatu. Eta 5 antzezlan zoragarri ikusteko aukera ere izan dugu. Sex berdinak, trapuzikinak, bidaide, harriminak eta heresia. Os voy a demostrar por qué el euskera es el idioma más bonito del mundo. En euskera no decimos gratis, decimos musutruk, que se traduce como a cambio de un beso. En euskera no decimos abuela, decimos amona. Buenas tardes. Hoy, Su Majestad la Reina Isabel II. Hola, buenas, ¿qué tal? Bueno, hoy os vengo a contar una cosa que... Hola a todos. Hoy os voy a explicar por qué hay que quemar ikurriñas. Hauek ez badute egiten, zeinek egingo du? Jose Miguelen batela, txitxarrua eta berdela. Eskerrik asko, Espe. Miguel, Jose. Bueno,